Tindaketak egun bururatu dituzte, oraindik goiti, Ioldi eta inguruko herriak egitura berri bat ukanen dute pilotan aritzeko. Trinketa berri bat, berinezko pareta batekin, lehengo esker paretaren lekuan eraikia, duela 2 urte abiatu proiektuaren gauzatzea herriko etxearen zata. Trinketa bat egin zurez, errota batzuin geinean, muitzeko gisan, baina sekuritate mailean beti baginten arrangura handi batzu eta beldurgare haur baten geineat edo istripu zerbait izan zain. Eta hortako pentsatzen hasia ginten nola gogortu afera hori. Trinketa berri unek behar bat ierantzuten dio, tokiko denek bat pilota elkartea loriatuz, egitura bat eskas zutelako batez ere paleta goma hutsean neskentzat. On ne pouvait pas s'entraîner à la maison. Les parties de championnat qu'on devait aller jouer un petit peu à l'extérieur, donc c'était compliqué pour les filles de chez nous, pour les dirigeants. Et là, voilà, on sera enfin chez nous et de pouvoir développer encore un peu plus cette spécialité. Trinketa bat, baina ere frontbolean aritzeko mugu bat eta squash jostaleku bat, egiturak 800.000 euro gostatu dizkio herriari. Laguntza nanatukan ditugu, bai estatutik eta bai departamentutik eta bai herri elkargotik ere. Ara ikusiko bai, pilotariak konten malimadia gure konten zaila. Pilotak arratsuntan berian hasi behar litaizke pumpak egiten trinketa berri untan.